nik beti esan dut nuela etxe erosi behar. Nondik aterako ditut nik 400.000 euro, Baina, bazkari batean, amak esan zidan, aizu nerea, izeba Manoliren erentziatik diru pixkat jaso dugu. Pentsatu ez du etxe bat erostea? Sarrerarekin guk lagunduko genizuke. Ba gora, Manuela! Nola dago, alokairua, Donostin, 1.000 eurotik bera, ez errez, dirua botatzea da. Aukera bakarra dago, erostea. 40 urte ez dira horrenbeste. Pentsa nola den gauzak, okupatzea ere pentsatu etela. Eta badakit beste askori irakurritu zaiola, Horregatik, lehenengo erosketa, alarma. Bai, ez dela zer. Babes ofizialeko zerrendak, ez? 4 urte zozketaren zain. Eta zertako eta kasakristuen bizi behar izateko? Ala porai! Eta gero, aurrerago, Londresen bizi nahi dezula? Barazorik ez, alokairoa jartzen duzu, eta kitxo, edo Airbnb. Eta, klaro, gero ja etxea erosten duzunean, detaietan fijatzen hasten zera, eta esatezu, komuneko azule jori, ez dakituanik, erreforma. Sala eta sukalde igual elkarrekin, hobeto, ez? Erreforma. Bainera, 21. mendean, erreforma. Oain, komunitateko presidentea naiz. Ze faena. Bueno, ilusio pixkat egiten dit, Nork esango zidan niri, 30 urterekin, eta ja, jabea eta presidentea. Pentsatzen ari naiz lur radiantegietako bat jartzea, kalefakzio propioa duena. Oiak, goxito.